Bai, eskerrik asko Euskaltzaindiari jardunaldi hau antolatzeagatik. Eta, bueno, zein da aholkularitza honen ekarpena? Atzo Jon Sarasuak aipatzen hemen beso teknikoa, ezta? Eta nonbait hori garagu, beso teknikoa kontu honetan. Ordan, uste dut gure ekarpena handiena dela, beso tekniko horretan sakontzea. Gaur goizean beste norbaitek esan du, euskara planak ez direla helburu, tresna baizik. Ordan, iruditzen zaigu, gure ekarpenik handiena dela tresna hori ondo oliaztuta, ondo eguneratuta edukitzea. Eta horretarako uste dut lan handia egin dugula, egiten ari garela, eta bueno, hor nik neuk emonen 22 urte honetan, uste dute gauza asko ikertu, berritu, probatu, kopiatu, beste normalizazio prozesu batzuk aztertu ditugu, saietu gara handik zer daukagun ekarteko, zer aprobetxagarri, eta horretan lan handia egin dugula uste dut, bai? Eta horretan jarraitu behar dugula, bai? Tresna eguneratu, egokitu bat eskaintzeko. Ibilbide horretan, ez dakit, emonen barruan bertan be, abiatu ginean misio batekin, lana euskalduntzea zen gure misioa, gure helburua, bai? Bilakaera horretan, pasatu gara berrikuntza sozialean aritzera, edo gure ikuspuntua berrikuntza soziala da. Orduan, eremu sozialeko edo onura sozialago eta esan da duten zerbitzuak eskaintzen ditugu. Eta euskara hor kokatzen dugu, onura soziala duen zerbitzu gizara. Gizartearen eraldaketan lagundu nahi du, bide lagun izan nahi dugu prozesu horretan. Eta aipatzen dut, prozesua, azken finean lan tresna horretan, guk prozesu aholkularitza bat egiten dugulako, baita eduki aholkularitza bat, baina nagusiki prozesu aholkularitza bat.